Ikasero egitasmoa, egia esan bikoizketa eta lekuzio tailerra da. Take Zero izena du keinutxo bat egiteko, azken finean ikus entzunezkoekin jokatzen dugunez eta da Take Zero. Hain zuzen ere abiapuntutik hasten garelako eta prozesu oso bat, bikoizketa prozesu oso bat ikusten dutelako 10 saiotan. Honen atzean berritzegune dago, Barakaldoko ikastetxeak, DBH eskaintzen duten ikastetxeak edo institutuak, eta Barakaldoko udala, hor guztiok elkar lanean, eta beti hirurok, nolabait hiru eragileok formulak bilatzen zer desberdina egiteko. DBH-ko bigarren edo hirugarren mailako ikaslei eskaintzen zaie, eta helburua zein da, hizkuntzaren lanketa bat egitea, lanketa potente bat egiten da, eta neurri handi batean, igual helburu nagusiena da gazteak erakartzea euskararen unibertsora eta gazteei ikusaraztea euskararen balioa eta euskararen erabilera praktikoa, praktikotasuna. Orduan, hori da apur bat hori izan da gure asmoa, ezta? Erakartzea gazteak, baina erakartzea haiek konturatu barik, oharkabean. Orduan, proposatzen zaie unibertso berri baten sartzea. Hau guztia sartzen dugu eskola orduetan, normalean euskara ikasgaiaren barruan. Baina egin nahi izan duguna izan da, apur bat gazteak erakarri, gazteak harritu bai, ezagutzen ez duten kontu bat da, orduan horre jakin mina pizten da, eta batez be haiek hizkuntzarekin jolastea eta konturatu gabe ez dira kontziente euskara erabiltzea eta gainera euskara helburu jakin batekin erabiltzea, ez bakarrik irakasleak esate digulako ariketa batzuk egin behar ditugula edo ez, euskara ari gara erabiltzen sortu nahi dugulako maite dugun gainera produktu bat. Orduan hor proposatzen zaie Take Zerotik abiatzea eta eurek sortzea euren produktua. Orduan, hartzen dabe, ez dakinik, filme zati bat, edo telesail bat, eurek nahi dutena, eta jakina, horregatik esaten nuen, lehen da bizi, hizkuntzaren lanketa bat egin behar da, egokitu behar dutelako. Hor ere konturatzen dira, batzuetan itxesitzeko itzulpen kaskarroiek ez dutela ezertako balio. Hor egokitu behar duzu hizkuntza, denbora sekuenzializazio zehatz batera, egokitu behar duzu emozioetara, sentimenduetara, hor irudietan, aurpegi batzuk ikusten die, hor sartu behar da, bilatu behar dituzte sinonimoak, birformulazioak, baina hori guztia jolas moduan, erronka moduan egiten dute, ezta? Testa esatea irakaslea sartzea hor klasean, eta esatea gaur sinonimoak landuko dauz, ez da besterik. Baina ez, hau erronka bat da, lortu behar dute hor, justo 2 segundu horietan aurkitzea egokia izan daiteken formula, egoki ahoskatu behar dute, lokuzioa ere oso importantea da, egokitu behar dute emozio jakin batera. Orduan, gero ere azken produktua ikusten dute, batzuek oso produktu honak sortze dituzte, eta beste batzuek berriz oso produktu eskasak, kalitate gabekoak, baina hor da konturatzen die, euskarak zertarako balio duela. Baina normalean ikasle gehienek batetik mundu hori ezagutzen ez dutelako eta batean iruditzen zaio edo, ostras, hau ez neban, ezagutzen eta ze ona, edo ze diferentia, edo alde horretatik balorazio ona lortzen da, gero batzuetan, hizkuntzaren lanketa hori, hain gustoko ez dute, baina erronka moduan edo jolas moduan egiten dutenez,
ondo balorazioa oso ona izaten da normalean. Hau ez da panasea bat, hau ez da mirari bat, 10 ordutan ez da lortzen, askotan 10 urtetan lortzen ez duguna. Hau da, beste barik, aletxo bat jartzea, askotan gu konformatzen gara lotura positibo bat sorraraztearekin, edo atxikimendu positibo bat, edo 10 ordu horietan, zikieran, euskaraz ari badira, gustora ari badira, eta guretzat nekoa da, horrekin pozik gaude.